Gasteizko kabia, txioka ibilida, fin-fin gazteria, disfrutatu dezagun, ba bertsoaldia. Gasteizko finalisten, talentu handia, gurea orea, zuena asaria, gurea orea, zuena asaria. Gura inbezela nabaritzen da bertxolaritza ondo landu duzuela. Urte osoan eindako lanak erakusten du horrela. Aurtengo usta lauta daldean, berriz gogor datorrela. Aurtengo usta lauta daldean, berriz gogor datorrela. Eutxi hor gorbei aldea zen lako hartaldea, ta baita emetaldea hartu dute kalea, xagusarren egaldian jarrita oinak buruan, eskolarteko online berezia izan da hain, kantatzen bai lotxagabe, hori dugulako klabe, denontzako zutabe, euskararen edabe, haze kuadrila jaioa, sortu dutela giroa, ontza estremeko gogoz, ondo pasatu asmoz, bertxotan jarriz gogoa, erriz erri egan doan, gorbei alde oparoa, hor badata geroa.
Zelako bertsoak, zelako bertsoak. Unkigarri politak eta graziosoak. Zorionak guztioi zuentzat txaloak. Naizenak sailkatzeko ditugun gogoak. Hauek bakarrik dira sailkatutakoak. Hauek bakarrik dira sailkatutakoak. Izan dugun egoera latza, mendialdean dago sekulako martxa. Finalistak zarete eta ez da txantxa, zuek duzuelako piperra tabatza. Zuek duzuelako piperra tabatza.